Déjà vu taldearen gure bide galduak antzezlana Franco hil ondorengo urteetan giroturik dago. Baserritik hirira ikasketak egitera doan neska baten gogoetak ditu ardatz. Euskal kultura berreskuratzeko taldeen hastapenak, Espainiatik etorritako langile eta euskaldunen arteko harremanak, garaiko borroka sindikal eta politikoen gorabeherak, egoera zailetan sorturiko harremanak, dena 1970ko orere eta industrializatuan giroturik.